Bai, Olatz, ez dugula erakutsi gure bulego berria. Egia, lehen kurtzeko frontoiko taberna sana, orain Adiskide Pilota Elkarteko bulego berria da. Ikusi nahi badozue, gurekin etorri. Gogoratuko duzuenez, frontoiko tabernaren barra hemen zegoen, baina taberna ezin zenez erabili, Galdakako udalak berritu egin dau. Adiskide Pelota Elkartekoi utzi egin digu gure juntako batzarrak egin aldizateko, materiala gordetzeko eta norbaitik informazioa nahi badu ona hurbiltzeko. Hala ere, frontoiko erabiltzailea zaretenok lasai egon, zeren eta jolas teatro nahi baldin baduzue, argiak beti bezala beko botetik piztuko dira. Eta ekitaldiren bat antolatu nahi izan ez gero, udalak obra txiki bat egin du eta kuadro elektrikora frontoitik sartu daiteke bulegotik pasatu behar izan gabe. Beraz, badakizue, orain beste arrazoi bat daukazue, Adiskide Pilota Elkartea ezagutzera hurbiltzeko. Ateak zabal-zabal dituzue.